Kaixo, ongi etorri eskolako podcastera. Hau txiki, kueto, prez. Gaur lebertiarri asko etxungo dugu. Prez zaudete. Lehenik eta behin, hauek dira, asteko urtebetetzeak. Toufa. Beta Jose. Zorionak eta ondo pasa lagunak. Aztera goaz, jarri musika ekipo. Mendiak larrartian aurkitzen da loretxo bat. Aurrian umetxo bat loretxoari begira. Umetxoak ikusik lorea ezin bizik. Arantzak kendu nahi dizkio. Kaixo denoi, gu gara bigarren mailako ikasleak. Podcastera ekarriko ditugu asteko egun garrantzitsuak. Aste honetako egunak hauek dira. Astelehenean hezkuntza txinatarraren eguna da. Ni hau. Ostegun honetan liburuaren eguna da. Gogoratu oso garrantzitsua dela egunero pizka bat irakurtzea. Asteazkenean Ama Lurraren eguna da. Gogoratu planeta zaindu behar dugula. Bakarrik daukagu bat eta. Eskerrik asko eta hurrengo astera arte. Hirugarren mailako ikasleak mikroan. Labetik atera berri dugun asmakizun bat ekartzen dizuegu. Ea aste honetan gai zarete asmatzeko zeri buruz hitz egiten dugun. Geldi ibiltzen naiz. Gainean etxea dudala. Eta ez ibiltziko minez. Idea markatzen du zilarrez. Zer da? Kuku laugarren mailaren txanda orain guk pinpon saioa burutuko dugu. Podcastaren zati honetan eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langile txismeak jakiteko. Gaur gure pinpon saioan Laura ekarri dugu. Galdera separada badoa. Pon. Gure. Eskolan. Izen osoa. Laura Bravo. Zein da zure lana eskolan? 6. mailako tutorea naiz. Eskolako lekurik gustokoena. Nire gela eta supergela. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia. Naturzientziak. Eta gutxien gustatzen zaizuna? Matematika eta ingelesa. Zenbat urte daramatzazu eskolan? 2 urte. Jarraian baina 5 urte egon naiz hemen lanean. Eta gainera eskolako ikasle ohia izan naiz eta hemen egon naiz 3 urtetik 12 urtera. Asteko egunik gustokoena. Larunbata. Liburu edo pelikula. Pelikula. Eta nire pelikulari gustokoena Braveheart da. Hondartza edo mendia. Mendia. Ez zait area gustatzen. Txakurra edo katua. Ezin dut aukeratu. Biak gustatzen zaizkik eta biak ditut etxean. Abesti gustokoena? Zaila egiten zaita aukeratzea, baina nire bandari gustokoena Extremoduro da. Orduan, ez dakit, guztiak. Ametxetako bidaia? Japoniera joatea nire umeekin. Superpotere bat izango bazenu? Ikusezina izatea. Pilota pasa, beste persona bati. Katrin. Eskerrik asko. Hurrengo podcastean erantzun gehiago izango dituzue. Bosgarren mailatik astero bezala
asmakizunekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera. Zergaitik sandiako hasi bat jaten dugunean ez zaigu barruan hasten? Zure gorputza jaten duzun guztia apurtzen du. Hasiak ere bai. Urdaileko azidoak hasiak degradatzen dute eta horrela ezin da bizi mantendu. Eta azte honetako irabazlea LH3D gelako FAT da. Zorionak! Gauko galdera hau da, zergatik zugelandarea bere buztana mozten dute? Zorte on guztioi! Kaixo lagunak, ongi etorri Kueto Newsera, 6. mailako ikaslea gara eta albiste berriak ekartzen dizkizuegu. Ondo informatuta egon nahi baduzue ez ahaztu gure albisteak entzutea. Zertan dago mundua orain? Askok dakigunez aurten belada bat egingo da. Urtero bezala beladaren antolatzailea Ibai Llanos da. Belada hau interneteko sortzaile ezagunen arteko boxeo lehiaketa bat da. 5 urte eta gero aurten 6. edizioa ospatuko da. Edizio honetako borrokak hauek dira. Illo Juan vs. The Gref, Yo Soy Plex vs. Fernand Flo, Rivers vs. Rorro, Marta Díaz vs. Tatiana Caer, Virus vs. Jero Arias eta Kid Kila vs. Kid Keo. Eta irabesten baduzu 40.000 euro artean irabazi ahal duzu, asko dira. Zuk nor irabaztea nahi duzu? Podcastarekin amaitzeko top 10 atala jorratuko dugu. Azkenengo zati honetan 6. mailako gustuko gauzak desberdinak aurkeztuko dizkizuegu. 10. postuan Spotify, oso erabalgarria da musika entzuteko. 9. postuan Telegram, lagunekin hitz egiteko oso erabalgarria da. 8. postuan Messenger, Facebook lagunekin hitz egiteko balio du. 7. postuan Google Maps, lekuetara galdu gabe joateko. 6. postuan Google Chrome, gauzak bilatzeko oso erabilgarria. 5. postuan YouTube, mota guztietako bideoak daudelako. 4. postua Facebook, sare soziala hau nagusientzako da. Eta orain podiora sartuko gara. 3. postuan WhatsApp, lagunekin eta jenderekin hitz egiteko oso erabilgarria da. 2. postuan Instagram, oso sare soziala, divertigarria da eta denbora oso azkar pasatzen da bideoak pasatzen. Eta lehenengo postuan TikTok, nelabeak osko erabiltzen dute bideoak ikusteko, dantzatzeko eta bar. Eskerrik asko guztioi gurekin egoteagatik. Eskerrik asko guztioi gurekin egoteagatik. Espero dugu zaiao zuen gustokoa izana. Hau izan da guztia gaur doz. Urrenko saioa, astelehenea, gehiago eta hobeto. Titara, titun, urrengoan berriro entzun. Agur! Loreak esan nahi dio umetxo azkara zazu jaionaz libre izateko ta ez loturik egon